ప్రియాకలు కొయిసూత్. Alde, notare. Bai, bai. Bai, gustokoa. Bai, oso. Oso pozik gaude. Benetan bai, bai, oso pozik. Bueno, nahi eta maite dira fenomeno batzuk, Artistia. Daramazuna da galesko printze traje estampatua, hau igual zure aitona ikusiko zenillo norrelako laukiak eta, baina noain bogan da hon estampaua da, bai gizonezkoetan, baita emakumezkoetan ere, Hain zarra da, orain dela modernoa. Bai. Egia esan oso polita da, holan normalean beltzak eta erabiltzen ditugu, biltzen dudaz nik behintzat, eta ez nahiz ikusten gaizki. Negoziatarako beti janbar da dotore eta talakoak ondo etortzen dira. Bueno, eta egia ez dugu komentatu, daukazu, gominatua. Hori ere, lehengo horrezkeran bezala, txikia gineneko horrezkerara bueltatuta. Ala, xe da, bai, bai. Zaude, gizonagoa, baina urteak jarri gabe gainen. Egia esan ikusinaz gazteago. Zubera, ume aurpegia, oke? Baina bilakatu dugu hit boy batean. Bai, guztiz, guztiz. Goi maiako futbolaria dara ingo, goi maiako itxurarekin. Eman behar diogu gure telefonoa, personal super bezala laguntzeko. Esperintzia oso ona. Neuneko desastrena zelako itxurarako, nahiz eta geroz eta gehiago zaintzen duten. Eta asko ikasi dut. Asier Landa du gurekin Errealeko gazte mailako teknikaria eta Koikilin lagun mina, ez da, Asier? Bai, hori da. Bueno, bere aldaketa ikusteko prest? Bai, haber ze itxura ateatzen duen. Haber zer indiogun, ez da? Hori da. Bueno, ba, Unai, Koi, nahi dezutenean, aurrera! Begira, begira! Bueno! Bea, tei! Bai! Doktor, eh? Guapo, eh? Honela unik usiet, arraro, benetan arraro, ze nina goituta espor jantziaz ikusten. Eta txoka bindit. Segun zen egin behar duen kontratu zinaketa, edo? Segun ze maia? Edo, ze alderdi politikokoa, edo? Koikili trendi. Oso trendi koikili, bai. Bueno, Koi, pozik zaude? Bai, oso. Bai. Gu ere, oso pozik. Espero dugu asko ikasi izana, da disfrutatu izana esperientzia hau. Bai, egizan politxe izan, bai. Guretzako ere, ez da, Maite? Bai, eta, bueno, esan dezakegu gaur benetan Unai gola sartu dugula.